beldurra diot, etorkizunari. Eta hau dena, hasi zen, nire 6. urte betetzean. Nire amak egintzian oparia, bizitza aldatuko zidan. Horrezegatik, robot asmatzailea egitea, erabaki nuen. Dena aldatzen da. Kaixo ama, bai, barkatu baina horren ezin dut okupatua nago. Agurtu nahi dituzu da? Ai, orain ulertzen du guztia. Lehenengo bihotza eta gero burua. Gustoko du!